Margo eta pigmentuek islatzen duten kolorea, behin eta berriro aztertu eta neurtu ondoren, ikerlariek kolore bakoitza gainerako kolore guztiez osatua dagoela erabaki dute. Arrigarria dirudien arren, imprimatze tetrakomatikoan erabiltzen den lau xafletako bati, arretaz begiratzen badio zue, bere ala ulertuko duzue. Kolore bakar bat erakusten duen arren, bertan ezzenaren irudia oso osorik ikus daiteke. Gehienetan, beti ez esatearen, koloreen eta kolorena ahasketen gainean egiten ditugun balorazioak pertsonalak izaten dira. Koloreak alderatuz eta sakonki aztertuz bakarrik irits gaitezke nola baiteko Baina neurtzeko eta kontrolatzeko sistema landurik gabe ezer gutxi egin daiteke. Eta balorazioak erabat pertsonalak izango dira. Hori berez ez da txarra, gutako bakoitzaren parte hartzea eskatzen baitu. Horregatik, bideo honetan, beste ariketa eta esperimentu batzuen bitartez, koloreak eta nahasketak aztertzen jarraituko dugu. Benetako erdiko kolorearen ezaugarri nagusia, tonalitateari eta argitasunari dagokionez, nahasketan erabilitako bi koloreen erdi-erdian egotean datza. Orain hasiko dugun ikerketaren xedea hause da. Kolore nahasketa bateko osagaiak eta euren batezbestekoak bereizten ikastea. Azteko, kolore bateko iru tonu ordezkatuko duten iru horri hartuko ditugu. Bat argia, beste bat iluna, eta azkena aurreko bien erdikoa. Gorriaren iru tonu hauek aukeratuko ditugu eta mai gainean jarriko. Argiena lehenengo. Ondoren, erdiko tonuko horriaz, argienaren eskuinaldeko erena estaliko dugu. Bukatzeko, horri iluna erdiko koloreko horriaren gainean jarriko dugu, haren ezkerraldean sentimetro bateko zerrenda agerian utzita. Orain, arretaz eta irmo behatuko diogu erdiko tonuko zerrenda estuari. Bizpairu segundo igarota, poliki poliki, horri iluna eskuinerantz igituko dugu. Mugimenduak iraun bitartean irudituko zaigu bi tonu ari garela ikusten. Erdiko tonuko horriaren eskuineko ertzak argitu egiten dela ematen du. Aldiz, ezkerrekoak ilundu egiten dela ematen du. Orain beste ariketa bat egingo dugu. Horretarako, neurri bateko hiru horri hartu eta aurreko ariketan bezala kokatuko ditugu. eskuinekoa kanpo aldera igituko dugu. Oraingoan ertzei eztiegu aldaketa hundirik somatzen, mugimenduak irauten duen bitartean. Gainera, tartean jarri dugun horriari ere ez diogu tonu aldaketarik antzematen. Honek esan nahi du, tarteko horriaren tonua beste bi horrien tonuen nahasketa doi-doia dela. orain tarteko horria beste tonu bateko horri batez ordezkatuko dugu. Bere lekuan kokatuko dugu eta eskuineko horria kanpo alderantz zigitzen hasiko gara. Kasu honetan, ertzetan alako aldaketa modukoa somatzen dugu. Eskuinekoa argitu eta ezkerrekoa ilundu egiten direla ematen du. Gainera, tarteko horriaren beraren tonua ere aldatu egiten dela ematen du. Gero eta berdeskagoa iruditzen zaigu. Horrek zera esan nahi du. Tarteko horriaren tonua, ezkerreko horriaren tonutik gertuago dagoela. Hau da, tonua egitean eginden nasketak urdinetik gehiago daukala berdetik baino. Bukatzeko, beste tonu bateko horria aukeratu, tartean kokatu eta eskuinekoari tira egingo diogu. Orain ere, ertzetan aldaketatxoak somatzen ditugu. Eskuinekoa hil du eta ezkerrekoa argitu egiten direla ematen du tarteko horriaren tonuak urdinerantz egiten du. Honek esan nahi du, tarteko horriaren tonua eskuineko horriaren tonutik gertuago dagoela. Hau da, nahasketa egiteko, urdin baino berde gehiago erabili dela.